on batekin. Ora nator zuen gana. Ora Jesus paketzua lurrara etorri da. Jesus jaio zara lasterka etorri da, parte ematera. Ora, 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 gure orentzero ora. Zetamuela iserita dago ora, arautzasuak eta kapoi pariakin, bihar merendatzeko botila duakin. Botila duakin. Aratzain borosoribi, Antion eta Pero, Belengo portalera, etorri zaizkigu, sartu dira barrenian Manuel Txogana, presente egin diote, arko mentxo bana. Agitu zuenian, Jesus jaio zara lasterka etorri da, parte ematera. Ora, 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 gure orentzero ora. Zetamuela iserita dago ora, arautzasuak eta kapoi pariakin, bihar merendatzeko botila duakin. Botila